Kaixo egunon, gaur etorri gea igartza konplexura nahi duen guztiei azaltzeko eta adierazteko ardi proiektuaren barruan egin ditugun lanak eta zertarako egin ditugun. Ardi proiektuaren barnean eta ardi latza Manez eta Biarnazarekin hartzaileekin lotuta egin duguna edo nahi izan duguna izan da berrikuntza eta metodologia berriak sartu hobekuntza genetiko programatan. Zergatik sartu berrikuntza, zergatik sartu metodologia berriak, zeren eta nolabai lagundu behar diegu hartzaile hauei eta arraza hauei beraien konpetitibitatea handitzen. Eta zergatik, beste arraza batzukin konparatuz badaukatelako gizarteak eskatzen ari den zenbait balio, ez? Gizarteak ari da eskatzen landa eremuetan populazioa mantentzea, landa eremuetan nolabaiteko ekintza ekonomikoak egitea, baita ere eskatzen du mendia garbiak egotea, paisaia politia izatea, bioaniztasuna handitzea, eta latza eta Manez arraza hauek daukaten ekoizpen sistema hauek hori dana bermatzen dute eta sustatzen dute. Beste arraza batzukin konparatuz, izan daitezke adibidez, ekoizpen handiagoa dutena, baina horrelako balioak ez daukate. Orduan, gu nahi badugu gauza guzti hauek jarraitzea gure gizartean, nolabai lagundu egin behar dugu hartzaile hauei eta baita ere guri, ez, gu gizarte bezala.